lehenengo eta baina eskerrak emon Zornotzako udaletxeri, hirugarren urtie, Zornotza Profesta aurrera atra lizetako, eta eskerrak emon zelan pelotari horren beste kilometro, horren beste partidu, horren beste ekintza, eta bueno, hemen egotie benetan eskertzekoa da. Oinitza mongotzet koldori, Zornotzako udaletxeko kirol zinegotzi eta kulturako zinegotzi zeri. Guretzako herri moduan oreoa da. Formatu berezia hartzen dauen jaialdi hau gure herrian amoitatxanen egitea. Bereziki egiten den formatu bat dalako, eta herri honetan Zornotzarrok asko maitxe dugun kirolari hauspo emoten dut zegulako. Eta gainera zuek frontoian ikusteak herriko bi eskupelota elkartetan dagozan ume eta gazteak animatzeaz ganera euren erreferenteak hurbil ikusteko aukera ere emoten dagoelako. Eta gure partetik bai erdu pilotan eta lagun honak elkartei be eskerrak emon, zeu sarie honen antolaketaren parte, eta bakotzak asteburu bitan zeuen egiten duzuelako jaialdi hau. Eta Pilota Fest ez da kirol lehiaketa bat bakarrik, kirola, musika eta herritarren parte hartzea uztartzen dituen kultur topaketa bat ere badugu. Eta jaialdiak irauten daben bitartean, ostiralero, giro bizi esortzen da gure herrien, zaletuek eta zaletuek ez direnen artien. Eta herrie bera, herriko tabernak, herrien sortzen daben ambiente ere aipatu behar dugu. Euskal tradizioari lotuta dago gure nortasuna eta gure nortasunak ere nolabait zatiarren sustatzen dauelako. Eta bukatuteko, Baiko eta Azperi, eskerrik asko antolaketa honetan parte hartzeagatik. Espero dugu emaitza ona edukitzea, frontoia jentez betetia, pelotariek be, eurek be gustora gure frontoian gure herrien egotia, eta bueno, beste herrietako jentia be aldan neurrian Zornotzara hurbiltzea eskainiko dugun hurrengo lau barikuetan. Eta besterik ez. Bueno, oin datutxu batzuk emango duguz formatuari dagokionez, beste urtietako moduen lau jaialdi egongo diez, jaialdi horrek abenduaren 13an, urtarrilaren 3an, otsailaren 7an eta otsailaren 21an izango da. Datu garrantzitsu bat, beste urteetan 10 eta 4 jaialdi hasten ginen, baina aurten 9 laurden gutxitan hasiko da. Hori datu oso garrantzitsu da, jentea jakiteko jaialdiak ze urten eta hasiko dizen. Serie Beko txapelketakin hasiko gara, 9 laurden gutxitan, eta ondoren lehenengo mailako partiduakin. Bi partiduko jaialdiak izango dira, eta ia lartxu izate izango da, baina 3 gutxienez ete beti zuzenean emango dabe, eta nik uste laure bebai, baina gutxienez 3. Eta koldok aipatu daben moduen, jai giroa, sosketak eta beste urtetako formato berdina erabiliko dugu. Eta beste datu garrantzitsu bat, azken egunean sosketa berezi bat egingo dugu, Carlos Arguiñano hotelean 2 gaberako, gozarirako, eta garrantzitsua da 4 egunetako sarrera mantentzea. Azken egunean, otsailaren 21an, sosketa berezi hori egingo dugu, eta beste egunetako sarrera mantentzea garrantzitsua da azken egunen arte. Eta prezioari dagokionez, 20 eurotik gorako prezioak izango dira, 20koak, 25 eta 30 euroko sarrerak izango dira. Eta pasan urtean bezala, abonoak ere, lehenengo jaialdia hasi aurretik, abonoak erosteko aukera hori. 80 euroko gutxineko 80 euroko abonoa eta 85 euroko abonoak izango dira. Sarrera garestiek dauzen lekuan abonoak egingo dira. Eta bueno, hori da gaurtik aurrera ja sarreren salmenta egongo da, eta bueno, nahi duenak, gaurtik aurrera erosteko aukera izango du entradasfronton.comen. Eta datorren astean, astelen asteartean, erduk eta lagunonak bere eskuetan eukiko da beze abonoak, sarrerak, eta bueno, dudaren bat dekona, lagunonak, erdu, jaialdi honen parte izango direnez, laguntzeko prest dauz. Eskerrik asko.